Gabon eta ongi etorri guztioi, Jarla dantza taldeak antolatutako Euskal Dantzen jaialdi honetara. Denbora aurrera doa eta dagoeneko 4. urtea da hemen elkartzen garena. Jarlak bere urteen joan etorrian bizitasuna eta gaztetasuna mantentzen jakin du, eta aurten 24 urte bete ditu. Urte guzti hauetan jende asko igaro da bertatik, eta datozen urtenetan ere hala izango delakoan gaude. Gaurkoan ikasturte osoan ibili dira lanean gogor, eta gaurkoan azken egun, aste eta hilabetetan egindako lanaz gozatzeko aukera izango dugu. Eta nola ez, zerro beagorik jaialdia hain gureak ditugun Agur eta San Juan Zortziko batekin astea baino. Beraz, jarri eroso, emanaldia astera doa.